Gaur aitaren botika bat erostera jun naiz, ta bidean pozik noa beti gertatzen zait. Hain justu botika hau erostera noanen, herri batzu noa besten goizen farmazira. Garbi jartzen du lako, hemen paperean, horixe dala, bai hori dala, aitak jartuena, dutasterita, dutirutate do, teridutera, prostatantzako da, dutasterita, duridutatite, ordainduta, pozikoa etxera. Aitari eman diot botika, baino serio dago. Ez dira dana ekarri irakurri ondo. Bestearen ze jartzenik melokotoi hori. Berriz nahi farmazia ardaintzak lemende. Baino ez zait importa, pozik noa. Entzule maite haure dalako nere gustokoa. Rosemida, fare mizu furibusa mise, furo da mise, furipudera, isa eieko da. Rosemida, furibusa feso, pena guztik usatu egin dira. Baino abesti guztin, gezurretan nabil, beste zerbaitegatik noa farmazia motik. Saltzailea gustatzen zait, ez zudazun eska, nahian ez du atxalen jun nerekin zinera. Zer daun ba? Quentin Tarantino, tarantan, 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 Quentin Tarantino, tarantan.